Ni garikoiz naiz, hori jokoa naiz, 23 urte eskat, eta 20. ikasi dut automozioa. Ziklua 2 urte zian, aurrenengo urtean gehien bat txapai pintura, karrozeria, lantzea, eta bigarrengo urtean ja gehiago mekanika. Bigarrengo kurson bai, neska bat egon zen. Nik uste problemik ez da, neska mutila izan diferentzilik ez da, lan egiteko. Aukera eman ziguen praktika egitea kanpoa juteko, ni Suezian nintzen 3 hilabete. Ni nintzen Audin tailer baten. Tailer handia zen, da jendia oso jatorra. Esperientzia onda, polita izan da, ondo hartu ikue. Ni hain nago zestua Mercedesen, Lizarralden, da guztua, no? Gukite servizio postventa, gehien bat mekaniko eta elektrizista. Lanbide heziketak oinarrizko formazio bat eman dit, beharrezko ikusteten formazio bat. Batxilergo batek zerrik nahi duen jakiteko, segun ze interes dekan. Lan mundun sartu nahi baldin badu, ondo da. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.